Jaun Andreok, Nafarroak behar duena eta hemen zaudeten batzuek beste naizbait entzungo zenidaten, ez da izen edo sigla aldaketa bat, Nafarroak behar duena balore aldaketa bat, balore politikoen aldaketa bat. Parlamentuko gehiengoa edukita ere, inongo programa edo gobernu ekintzak ez du ezertarako balio, ez baldin badago aldez aurretik baloreak berreskuratzeko konpromiso argi batek zuzenduta. Oinarri etikoetan datzan eta norbanakoaren arduratik abiatzen den aldaketa, gutariko bakoitzak bere erantzunkizuna gain hartu behar du Nafarroa bere onera ekartzeko. Gure ekintzak eredugarriak izatea behar dugu, zintzotasunaren balioa azpimarratu eta emandako hitzaren balioa gure ekintzaren ardatz egin behar dugu. Horrela bakarrik izango gara berriro indartsu eta mundu global eta bizkor bati aurre egiteko gai. Honengatik programa akordio bultzatu duguna, balioetan oinarrituko proposamena izan da, norbanakoaren erantzunkizuna, zintzotasuna, fidagarritasuna, argitasuna, argudiak eta zorroztasuna eta metodoa diagnostikoan helburuen finkatzea eta ekimenen planifikazioa. Eta aipatzen ari naizen programa akordioak, Nafarroarentzako proiektu bat dauka baita ere. Nafarroa subiranoagoa bere autogobernu osoagoaren ideiarekin bat datorrena. Horrela esan digute hautestontziek. Nafarrek urte luzez, estatuaren aurrean Nafarroaren interesen defentsan ardura eman den utzikeriaren ondoren, autogobernuaren defentsa eta bultzada handiagoa eskatzen digute orain. Instantzia guztietan, Nafarroaren autogobernua Nafarroan interes orokorretarako eta esklusiboki Nafarroa irmotasunez defendatzeko konpromisua hartzen dut gaur. Nafarroa, Akitania eta Euskadi elkarlanean aritzeko protokoloari berriro heltzea, lehen aipatu dut, azpimarratu nahi dut, Europa mailako aukerak hobetzeko, ekoizpen banaketa eta konsumo sistemaren aldaketek eta estatuz. Araindiko harremanen estutzeak inguruko eskualdeekin batera lan egitera behartzen baitute. Axularrek zioen arabera, badak italaber ezin edan aitekeiela Euskarako mintzatze molde guztietara. Zeren anitz moldez eta diferentki mintzatzen baitire Euskal Herrian, Nafarroa garaian, Nafarroa beheran, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoa, Alaba herrian eta bertze anitz lekutan. Beraz, hori marraztu nahi dugun Nafarroa. Belaunaldi gazteenak azten ikusi nahi ditugu gizartea. Zaharrenak ere beren bizitzaren azken txampan zaintzeko eta bakea emateko nahi dugun gizarte bera. Elkar banaturiko lan ingurua eta elkar banatutako esfortzua ere gure inguruaren, gure ingurumen aberastasunaren, gure kultura gordetzearen, gure aukera ekonomikoen eta gure elkar bizitza erronken aldeko apustuak etorkizun hoberen aduela ziurtatuko diguna. Euskararen, hezkuntzaren, gizarte berdintasunaren erreferente den, osasungintzaren, aniztasunaren adierazle hoberena den, elkartasunaren etorkizunean, Nafarroa funtsezko lurralde moduan bere lekua duela zuzen eta harrotasunez begiratzeko garaia. Eta hori politiko, helburu politiko bat bada ere, are gehiago lurralde honetan, herri honetan aldaketaren funtsezko helburuetako bat. Etorkizunaren aurrean inoiz galdu behar izan ez genuen ilusioa ekartzea. Nafarroa horrengatik, gizarte horrengatik nago hemen eta Nafarroa hori eraikitzen laguntzeko zuen konfiantza eskatzen dut goiza honetan.